Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 7 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Ane Etxegoien izango dugu. Anek Gozategi taldearekin batera festa abestiaren bertsio berri bat kaleratu du eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1357 urtean, Faltsesko nekazariek matxinada abiatu zuten zergen igoeraren aurka. Urte batzuk geroago, 1934ean, Irungo pospologileek guztiak emakumeak grebara jo eta lantegia okupatu zuten. Egun berean, baina 1964 urtean, AEBetako kongresuak Ipar Vietnamen aurka armada erabiltzea onartu zuen. Eta bukatzeko 1983an Jean Louis Popo larre desagertu zen, iparretarrak erakundeko kidea. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, Txantreako liburutegi publikoan goizeko 11 eta 12 bitarte crash tailerra egongo da Inma Gurrea, Izaskun Mujika eta Marisa Serranoren eskutik. Tailer hau 5 eta 8 urte bitarteko haurrentzat egokitua egongo da. Ostegunean, alde batetik, Ezpeletako jauregiko patioan arratsaldeko 7:00 Ipurbeltz antzerkia egongo da. Zuhaitzek eta Arbik ez dituzte ulertzen gauzei buruz dituzten ikuspuntu desberdinak, eta batak bestearen lepotik egiten dute barre. Zuhaitzentzat bizitza berdea da, Arbirentzat berriz morea. Bakoitzak bere modura ikusten ditu gauzak eta ez dute elkar ulertzen, baina hasiera batean arazo dirudien hori azkenean altxor bilakatuko da. Beste alde batetik, Mendillorriko Lakua parkean gazte harrigarria TS Espibet filma jarriko dute gaueko 10:00. Ostiralean, The Titaniansen kontzertua egongo da iluntzeko 8:00 Gaztelu Gibelen. The Titanians Iruñeko roots reggae talde bat da. Duela 6 urte baino gehixeago 0, reggae band izenarekin sortua. Urteotan tokiko jai ugarienetan hartu du parte, bai eta hainbat jaialdietan ere. Beti ere kultur estena jamaikarra Iruñean errotzeko eta handitzeko. Azken diskoa aurkeztuko dute, Helmuga izenekoa. Igandean, Tafallan, Goxuan Salsaren kontzertua egongo da iluntzeko 8:30. Goxuan Salsa Nafarroako eta Kolonbiako musikariz sortutako Iruñeko saltsa taldea da. 60-ko hamarkadetako saltsa tradizionalean oinarritzen da, orkestra handian, baina baita euskal kulturaren eragin handiarekin ere. 2024ean taldeak bere bigarren diskoa kaleratu du, Urak eraginen du bide. Kontzertu biran Arkakusoen plazatzoan Tafallan izanen dira musikariak arratsaldeko 8:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, hilaren inbestidura Puigdemonten balizko atxiloketaren zain dago. Atxiloketa gertatzen bada osoko bilkura atzeratzea proposatu du ERK, baina ez du botoa aldatuko. Kongresuan Pedro Sánchezen gobernuari emandako babesa birplanteatu nahi du Junstek. Pere Aragonesek agur esan dio kontzertu ekonomikoaren akordioari. Erdiko berrian, Kamala Harrisek Tim Walz maisu eta militar ohia bigarren bezala aukeratu du. Paris 2024 ataleko argazki nagusian Asier Martínez esi lasterketaria dugu. Titularrean, Asier Martínez finalerdietara pasa da. Atal honetako beste berrietan, alde batetik Carlota Ziganda garaipenaren bila doa golf txapelketan. Beste alde batetik, Munarriz bere lehen metal olimpikoaren bila dago. Azkenik, Brauliok dio orozen zain daudela azken hau berritzeko. Eskuineko berrietan, batetik 40 urteko mendizale nafar bat hilik aurkitu dute Huescan.
Bestetik, Nafarroako urtegiak 164,77 daude, estatuko batez besteko baino 10 puntu gehiagora. Jarraian, 15 urteko adingabe bat hilda Oibarren, trafiko istripu batean. Ezkerreko berrietan, alde batetik federazioek uharteko izotz pista kudeatzeko eskaintza egin dute. Beste alde batetik, errekortadore bat ziun dago, Zarrakaztelun harrapaketa jasan ondoren. Azkenik, Zirk Pistolet atzo Arresien jaialdirako oihala altxatu zuen. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako dibortzio gehienak 10 urte edo gehiago elkarrekin daramatzaten bikoteetan ematen dira. 1078 ezkontza desegiteetatik 180 adostasunez izan ziren. Argazki nagusian, 10 lagun joan ziren gaueko hitzordura eta Yamaguchi parkeko lorategietan jarritako eserlekuak agortu ziren. Titularrean, udako zinemaren magia. Eskuineko berrian, 15 urteko neska bat hilda Oibarren, zirkulazio istripu batean. Paris 2024ko atalean, batetik osasunak ez du Aimar Orozen irteera negoziatu nahi. Bestetik, futbolean, Espainiak porrota jaso du Brasilen aurka eta finalik gabe geratu da. Amaitzeko, Asier Martinezek final erdietarako txartela lortu du. Gara egunkariaren titular nagusian, txosten berri baten arabera, Israelgo espetxeak tortura zentroak dira. NBE-ren ildo beretik, Beteselem giza eskubideen aldeko erakunde israeldarrak gehiegikeriak etengabe egitera bideratutako politika instituzionala egiaztatu du preso palestinarren aurka. Argazki nagusian, San Bizente aldapan goitiberak ditugu. Titularrean, giro beroa, umore bizia eta sustotxo bat San Bizenten. Kopilotu batek min hartu zuen zangoan, ibigailuko gurpikletako batean harrapatuta geratutakoan. Ospitalera eraman behar izan zuten. Erdiko berrian, Puigdemonten zain, hilaren inbestidura bihar izango da. Ezkerreko berrietan, alde batetik, etxe bizitzak diru sarreren 31,6 jaten du Donostian. Beste alde batetik, Lasok parkean trikimailuez gozatu eta diploma etxera ekarri du. Naia Lasok, 15 urterekin, skate finalean parte hartu zuen atzo, 7. postua eskuratuz. Berriaren titular nagusian, hilaren inbestidura bihar izatea proposatu du Kataluniako parlamentuko presidenteak. PSC-ko burua Generalitateko presidentegai izendatu du Rullek, eta Juntos por el Cambiok jakinarazi du parlamentuko saioa bertan behera uzteko eskatuko duela Puigdemont atxilotuz gero. Argazki nagusian, Cisjordaniako familia bateko kideak atzo bezperan Israelgo armadak eragindako txikizioa ikusten. Titularrean, Gazako gerra baliatuta, Cisjordaniako okupazioa bizkortu egin du Israelek. Urriaren 7tik hedabideak Gazara begira daudelarik, Palestinako lurren okupazioa areagotu egin dute armadak eta kolonoek. Bortizkeriaz gaina jodu Cisjordanian, urritik 500 palestinar hil dituzte eta bere lurretatik ihesi ere hasiak dira. Goiko berrian, Lapurdiko emazteen zigorrak bilduz Pierre Delancrek osatu duen jatorrizko liburua argitara atera dute. Ezkerreko berrietan alde batetik Cementos Rezolak berretsi du 56 lanpostu kenduko dituela, horietatik 23 kaleratzeen bidez. Beste alde batetik, txalet batean azpikontrata batentzat lanean ari zen behargin bat hilda, Berangon. Jarraian, Autokraziak izeneko udako seriaren 2. atala. Azkenik, Paris 2024ko atalean, batetik skateboardinean diploma olimpikoa lortu du Naia Lasok. Bestetik, Carlota Zigandaren hitzetan sormen puntu bat ere badauka golfak. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, zerua nahiko estalita agertuko da ipar partean. Bertan, noizbehinka euria egingo du, batez ere goizean eta mendebaldean. Hegoaldean, berriz, hodeitza ez da hain ugaria izango, eta ez da oro har euririk espero. Iparraldeko haizea gailenduko da beste behin, biziago arratsaldean. Temperaturak berdintsu jarraituko du, baliteke zenbait txokoetan beroenak pare bat gradu jeistea. Ostegunean, eguraldiak egonkortzera egingo du.
Hegoaldean giroa eguzkitsua izango da eta zerua hodei gutxirekin agertuko da egunaren hasieratik bukaerara. Ipar partean, ordea, behe-hodeiak ugariak izango dira goizean, baina arratsaldean ostarteak nagusitzen joango dira. Iparraldeko haizea ibiliko da, biziago arratsaldean, eta temperatura maksimoek gora egingo dute, bereziki barnealdean. Kaixo, lehen esan bezala, orain Ane Etxegoirekin egongo gara. Ane Etxegoirek gozategirekin baktera festa abestiaren beste bertsio berri bat egin du eta honen inguruan hitz egitera dator. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi naiz, hemen iparraldean. Bueno, esan bezala gozategirekin festa abestiaren bertsio berri bat kaleratu duzu, ezta? Baina horrekin... Bai. Ui, barkatu, segi. Bai, bertso bat ateratu dugu, duela 2 aste, eta bai, posik nago. Nola deskribatuko zenuke zure burua? Kolaborazioan? Bai, edo, zure bizitzan zehar musikarekin zure erlazioa. Bai, disko untan, festa edetzen dena, ideia zen parte hartzea jendearekin, musikariekin, eta hori egin genuen, grabatu dugu duo batzuk, Niko Etxartekin, Pierre-Paul Perzaitekin, Ramon Martikorenarekin, Almaloka Gypsy taldea dena, eta bai, bertso berri bat ateratu nahi nuen, udauntako, eta horrela ideia sortu zen gozategi lan egitea eta kolaborazio egitea eta festa kantuarekin, bai. Eta festa kanta, festa diskaren barruan dago baita ere, ezta? Eta hauek, disko hau egin baino aurretik, zer egin duzu musikaren munduan? Nire musikaren mundua? Bai, nire estiloa da pixkat folk eta sonoritate batzuk latinoak, flamenkoak, senta lan egiten dugu lagun batekin etzen dena Antonio Jimenez eta berak jotzen du flamenko gitarra. Orduan hori da nire estiloa eta gozategi taldearekin haiek eraman digute estilo festibo nola erraten dugu festibo pixkat gehiago kantu untan trisarekin eta haien estiloa ipintzen zuten festa kantuan. Eta zure lan guztietan estilo bera erabiltzen duzu? Zer, haien estiloan? Ez, zure estilo berezi hori erabiltzen duzu zure lan guztietan estilo bera? Bai. Ni beti jotzen du nire musikariekin eta gitarrak jotzen dituzte, perkusio batzuk ere eszenatokietan eta diskoetan ere berdina da. Kasi ez da berdina, baina estiloa eta giroa, musika giroa da horrela folk eta pixkat sonoritate flamenkoekin, latinoekin. Eta zergatik hautatu zenuen festa izena kanta eta disko honetarako? Senta ideia sortu zen COVID virusa gaian eta ikusi dut zen garrantzitsua zela guretzat festa egitea, elkar bizitzea eta lagunekin, familiarekin egotea biziki garrantzitsua da finalean bizi batean
eta horreka hartzeko gure bizitzan, gure bizitzetan, eta bada aspektu soziala festan, jaietan. Eta orduan horrela sortu zen ideia festa grabatzea lagunekin eta ideia zen ospatzea denak elkarrekin eta bestean, musikaz. Eta artista moduan nola bizi izan zenuen COVID garai hori? Biziki zaila zen, zen posible garaiuntan musika egitea, esena tokietan egotea. Gehiago egoaldean, baina Frantzian ez zen posible musika jotzea eta COVID garaian, baina gero, COVID eta gero, lehen konfinamendua eta gero, segidan posible zen udan, baina neuri batzuekin biziki zailak. Orduan zaila zen, baina interesgarria zen ere musika egitea eta idaztea. Posible zen idaztea tranquilitatean eta gehiago zaila, baina posible zen lan egitea ere etxean eta prestatzea gauza berriak. Inspiratzeko errazago, denbora gehiago zen kataloko. Hori da, eta inspirazioa hartzea, ibiltzean, eta gauza interesgarriak ere egin dituen COVID birusa garaian. Eta zergatik erabaki zenuen, duzu orain festaren bertsio berri hau egitea? Ideia zen pixkat lantzatu berriro diskoa udan, ateratu zen festa diskoa duela kasi 6 hilabete, azken azaroan, eta baina diskoa festibo pixkat zen, orduan udan gure espirituak harinagoak dira eta festa egin nahi dugu udan. Orduan hautatu dugu festa kantua ospatzeko denak elkarrekin, udan, eguzkiarekin, esenatokietan, senta asko hotzen dugu eta konzertu asko badugu udan. Horrela. Eta zergatik erabaki duzu gozategirekin egitea? Senta asko maite dut gozategi eta duela ikasketan egitea, ama sortzi urteekin gozategi taldea entzuten nuen, eta asko taldeak asko jo zuen hemen iparaldean eta jaietan, eta beti maite nuen gozategi taldea. Biziki freskoa da, soinua eta giroa biziki ona ematen dute konzertuetan, eta evidentzia zen niretzat, eta elkar topatu nuen ETB programetan, grabatzean, eta gero azken topaketa zen ura bere bidean konzertuan, eta hori, ideia sortu zen ura bidean eta gero. Zer suposatu du zuretzako artista moduan horrelako talde batekin lan egiteak? Ematen dute gustu festibo gehiago nire kantuan, eta zubi bat da ere iparaldearen eta iparalde eta egoaren artean, eta hori biziki interesgarria da egitea kolaborazioan iparalde eta egoaldearen artean, eta emakume bat eta talde gizonekin bakarrik, orduan dena interesgarria kolaborazio untan. Eta zer aldatu duzue jatorrizko bertsiotik oraingo bertsiora arte?
Desberdina da, os, nola erraten dugu, nahasketa funtzionatzen da, haiek eta niren artean, eta festibo gehiago da, orain gure bertsoa. Lehen bertsoa zen gehiago folk, eta berba lasaiagoa, zen eta orain gehiago bai, festiboa eta freskoa da. Nire ustez, Eta freskoa da. letraren aldetik zerbait aldatu da edo letra bera da? No, dena berdina da, bakarrik struktura aldatu dugu pixkat. Eta bai estribilloa, errepikatzen dugu estribilloa gehiago, eta bada riff, musika riff, esaten dugu riff da gauza errepikatzen dugu kantuan, trikitrisarekin, eta hori biziki interesgarria da, eta aspeto festiboa ematen du kantuari. Eta nola izan da beraiekin lan egitea? Nola izan da bertso honen sormen prozesua? Haiek lan egin zuten bakarrik taldearen artean, eta moldaketak egin zituzten haiek, tonalitatea aldatu zuen, altuagoa da orain, eta gero betopatzen genuen asparnen estudioan, eta hautsa hartu dut, grabatu dut, haiekin baina nire hautsa bakarrik, eta kitxo, biziki naturala zen. Eta bideoklip bat egin duzue, baita ere, nola izan da hau? Dena bizikiroa gure artean biziki zintzoa zen, eta bideoklipa grabaketa berdina zen, Inigo eta Imanolen errian ginen grabatzera, eta bai, zintzoa da, erria biziki Nafarran zen, eta biziki zintzoa zen, giroa, eta irudiak, eta biziki lasai zen. Eta pozik zaude, nola geratu den kanta? Bai, biziki pozik nago, kolaborazioari buruz, eta topaketa ere, dena ongi zen, biziki atsegina zen kolaborazioa egitea. Eta zuk jada hasi zara birarekin, diskaren birarekin, eta bertsio berri hau sartu duzu. Bai, sartu du bertso hau duela 2 aste, orkesten dugu taldearekin, langozategirekin Iruñan, edabideetan, eta gero nik abestu dut ere zezen plazan, Iruñako zezen plazan, eta nire giroan ere konzertuetan, eta beti konzertuak hasten dugu festa kantuarekin eta publikoarekin, eta txalo erritmoaz publikoak egiten ditu, eta bai, funtzionatzen kantua. Eta birarekin non egon zara eta nora joango zara? Joan ginen Iruñara, La Rochelle Francofolies Festivalara, eta gero antolatzen dugu eta ekoizten dugu festival bat, Euskal Gaztelu Festivala, gure 7. edizioa da. Eta hori, festivala honekin bagoaz iparaldera, bagoaz landesetara, eta gure urrengo konzertua izango da Maulen, baina just Libarrenx, Siberuan, Goten Libarrenx, Libarrenx Gazteluan, bagoaz landesetara bihar Leon herrian, Leboa Baskekin, buruarekin, eta gero bukatzen dugu hemen iparaldean Brandoz Gazteluan Angerun, eta segitzen dugu ere udata gero.
Eta momentuz, nola nabaritu duzu jendearen harrera kantarekiko? Gustatu egin da? Impresioak eta bueltak onak dira. Onak dira. Eta bira orokorrean, biraz, zer espero duzu? Kantua, festa kantua bere bidea segituko da, eta guretzat prestatzen ari gara urrengo disko bat, lagun batzuekin gure hizkuntzak frantzian esaten dugu les langues minoritaires, eta grabatzen ari gara, ekoizten ari gara disko bat Korsikako kantariekin, Bretañako kantariekin, gure hizkuntzak bultzatzeko. Eta noitzaziko salete horren prestaketarekin? Normalean urte bat barru, urrengo udan. Ateratuko da. Bira bukatu eta ja prestaketekin hasi. Hori da. Normalean grabaketa hasten da urrengo hilabetean. Horretarako itxaron beharko dugu. Ane, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun? Gure festa kantua bertso berria entzun behar da, sare sozialetan da, plataformetan da kantua, eta gozatu, eta ospatu behar du, udauntan, denak elkarrekin. Ane, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta zure bertso berria aurkezteagatik. Mila esker gonbidapenagatik. Hurrengora arte. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur. Orain bagoaz plazara jauzik eta kantuan. Aurpegian, zu festak emekila ustean, aurrak gazteak, gizonak andreak, juergan eroso kalean guztiak. Orain badoaz plazara jauzik eta kantuan, gorpuntza askeak, esku guztiak edan asteko festa, gustora gara tabernan pozabarrei atzean. Goizetik gauera gure bizitzak ez diagoak dira. Orain badoaz plazara jauzik eta kantuan, gorpuntza askeak, esku guztiak eran asteko festa, gustora gara tabernan pozabarrei atzean. Goizetik gauera gure bizitzak ez diagoak dira.
kantuan. Gorputza askeak esku guztiak egan asteko festa, gustora gara tabernan poza barreiatzean. Goizetik gauera gure bizitzak ez diagoak dira, orain badoaz plazara jauzik eta kantuan. Gorputza askeak esku guztiak egan asteko festa, gustora gara tabernan poza barreiatzean. Goizetik gauera gure bizitzak ez diagoak dira, orain badoaz plazara jauzik eta kantuan. Gorputza askeak esku guztiak egan asteko festa, gustora gara tabernan poza barreiatzean. Goizetik gauera gure bizitzak ez diagoak dira, orain badoaz plazara jauzik eta kantuan. Gorputza askeak esku guztiak egan asteko festa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.